Arratsaldeon. Ongi etorria danak gaurko hitzalde honetara. Eskerrik asko egualde honekin bertan izateatio, benetan tireizoa do Fernandok eta Fernando aztertu berdon gaiak eta benetan eskertzekoa da hemen izatea guztiak. Hasi aurretio gaur aizkenengo hitzaldea dugu ziklontakoa, Midingo Jerri ziklokoa. Nobedade txiki batzuk aipatu nahi dizkizuet hasi aurretik. Lehenengoa, bideoak grabatuta astebete pasaurretik ja gure YouTubeko kanalean ikusi ditzakezuela. Kanala Lemniskata sarea dana minuskulaz YouTubeen sartuta errez topatuko duzu. Hori Goierri telebistarekin lortu dugun akordioari esker egiten ari gera eta eskertu nahi diegu ai ere egiten duten lan tekniko guztia. Bide batez ere gure berri izateko sare sozialetan aurkitzeko aukera daukazue, bai Facebooken, Twitterren, Instagramen. Beraz, gure berri izateko errez daukazue. Alde batero hori utzita ja, gaurko garekin hasiko gera, bertan daukagu Fernando Plazaola, Legorretako semea, Goierritarraz ejertzitzen dona gaineaz, eta bere aurkezpenen aurretio esan barra daukagu Lemniskatak izugarri zordiola Fernandori. Askotan, jende galdetzen digu eta nola jartzen zerate harremanetan jendearekin da. Bueno, ba, oso desberdina da Fernandok deitu edo gu deitzea. Orduan benetan zor diogu asko eta aitortzea bezalakorik ez dago horrelakotan. Gu jartzen hemen horren dominak eta jartzen ditugu, baina beste lan bat egiten da izkutukoa da sukaldeko lana. Beraz, alde hortatio ere, ba, eskertu barren gaude Lemniskataren izenean. Bueno, eta Fernando Plazaola bigarren ez daukagu hemen. Lehenengo urte hartan, bigarren urtean, etorri zinean, gai antzekoa edo berdintxua itzeitea, 10 urte beranduago, ba, jakin nahi dugu zegertatzen dan. Eta ekarri badugu, da benetan, lehenengo hartan utzi zigulako ikaragarrizko gogoa, berriro bertan izatekoa. Jendeak ulertu egin gendun, ze esplikatzen ari zan, gaia komplejoa izan dare, eta hori ikusten dut zure merito ondia dala. Bueno, eta zein da Fernando? Bueno, Fernando dugu fisikan lizentziatua, Madrileko Unibertsitate Konplutensean, Helsinkiko Unibertsitatean garatu zuen bere doktoretza, nahiz eta gero EHUn atera. Bertan, hasi izan baitare, teknika nuklearren bidez materialak aztertzen Helsinkin hasi izan, eta gero jarraitu zuen EHUn. Mimast pek edo delako ikerketa taldearen zuzendaria da, eta bueno, besteak beste baitare izan dugu ikerketa erretore ordea Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gaur egun dugu baita ere Zientzia Teknologi Fakultatean, EHUko Zientzia Teknologi Fakultatean dekanoa. Eta danan gainetio gure laguna. Beraz, nahi dezunean, Fernando, zure txanda. Eskerrik asko. Bueno, igual, ja urrutina guenez, igual aukendu egingo dut. Egoer ere bai pixka bat aldatu ginda. Bueno, lehen da bizi, eskerrik asko, aurkezpenagatik. Nik ere bai, atxegin handiz etortzen naiz ona, eta eskerra handiak ematen dizkizuet berriro ere konbidatzeagatik. Gogoratzen naiz, komentatu zenidatenean, aber, zeri buruz hitz eginik gauz proposamen banuen, baina zuik esan zenidatenez, iterrari buruz segitzen zuen fusiori buruz, eta hemen nago horri buruz hitz egiteko berriro ere, baina kasu honetan gainera gauzak asko aldatu dira. Zen energiaren problematika asko ze bilpilan dago orduan zegoena baino. Esan berra dago gainera, nik izan dudan harremana Lemniskatekin oso nahi izan dela, ni oso pozinago, zen ikuste zientzia zabaldu egin behar dela. Eta zientzia zabaltzea oso garrantzitsua dela. Eta nik uste dut, Lemniskatak egiten ari den lana, Goierri inguruan itzela ikaragarria dela. Eta horrela jarrai dezazuela. Eta eskarrik pertsona batzuei, bagauzak aurrera doaz, eta horrelako hitzaldiak ematen dira, horrelako zientziaren zabalkundea egiten da, eta segi aurrera zen oso importantea da gizarte, kritiko bat nahi dugun entzako oso garrantzitsua delako. Bueno, borduan hori esan da, ja, hasiko naiz hitzaldi honekin, bueno, fusioko energia klima aldaketa eragoztiko proposa izango otedan, aztertuko ditugu lehen da bizinola ez, energiaren problematika. Azkenean,
uste baino denbora gehiago emango dit energiaren problematika aztertzen, eta kasu honetan fusioko parte ez da inteknikoa izango, baina bereziki sartuko naiz azken berrikuntzetan, eta zer dan espero dena hortik. Zein da problema? Problema da, edo jabetu garela, ez dela asko ere bai, ba, klima aldaketaren oinarria gizakiongan dagoela, gu sortzen dugula. Lehen ez gendu nori uste. Hori dakigu, badakigu panel bat dagoela, IPCC deritzena, zintzilarik osatutakoa, horiek egiten dute zein dan problema honen egoera mundu guztian, dagoeneko orainari dira sigaren ebaluazioan, dagoeneko bitxostena argitaratu dituzte, bigarrena hilabete honen hasieran, eta hirugarrena eta azkena izango da apirilaren hasieran. Guztiek zer esaten dute? Ba, guztiek esaten dute problema handi badagoela, eta hori da berotze globala. Horrek egingo duela, ba, lur planetaren temperatura igo egingo duela. Eta horrek asko kezkatzen gaitu, zegia telebistetan ikusten dugu, horrek ze arazoa sortzen dituen bastar guztietan. Horrein, daukagu arazo ikaragarriak, kezka handiak, lehenago ez genuen espero, ba, udan gertatu zena Alemanian gertatzea, eta egozten diogu klima aldaketarik, zeren temperatura igotzen ari da. Eta temperatura igotzeak esan nahi du, gauza oso larriak gertatu daitezkela, eta eszenario gehienak gainez bide txarretitua zela. Gaur egun gu bizi geran leku eder batean, ba, golfoko korrontea dugula eta gut daukagun temperatura ez da New Yorken daukatena, zen New York dago latitudez berago dago, gu askoz gorago da gaude Europan, baina egoera oso desberdina, hori ere apurtu daiteke, eta problema asko egon daitezke. Orduan, Parisen, 2015ean, hitzarmen bat iritsi zen, ba, 180 esanduko dugu, estatuen artean, ba, lortu behar zela, mende honen bukaera aurretik, ba, gradu kopuru ez igotzea, hau da, industria iraultza aurreko temperaturatik 2 gradu ez pasatzea. Zeren, hori pasatzen balin badira, espero da, gauzak oso larriak izan daitezkela, aldaketak handiak izan daitezkela, migrazioak egon daitezkela leku batetik bestera. Eta horregatik, Europak ere bai, erabaki zuen, ba, 2050erako pakto berdea. Eta zer da pakto berdea? Deskarbonizazio osoa. Hau da, negutegi efektua sortzen duten gasak ez isurtzeak. Eta kasunetan, konkretuki, ikatza karbono. Ez, CO2 ez igortzea. Eta hori da, gauza guztien, oinarrian dagoena. Hau da, pakto berdeak, Europak egin duena. Eta esaten dugu, zertzu dira energia iturriak, azkenean berogetegi efektuko gasak isurtzen dituztenak. Eta hemen eskala bat jarri dut. Eta bat da, azkenean 12 gramo da, bizi ziklo oso batean, zentral batean, kilowatt orduko energiaz, zein da gutxien igortzen duena fisio nuklearra eta energia eolikoa. Berriz, eguzki energiak 10 aldiz gehiago. Eta gas naturalak 25 aldiz gehiago. Eta ikatz zentralak, ikatzak, 70 gehiago. Hau da, ikusten duzute, bi hauek oso larria dira. Eguzki energia asko zobeagoa da, eta hoberenak energia eolikoa edo fisio nuklearra. Eta esan dezakegu, fisio nuklearra ederra. Garo, baina fisio nuklearrak ere bai, problema dauzka, ezagutzen ditugunak, eta gure ondoan egon diran denbora guztian, adibidez, 1986an eduki genuen Txernobilko istripu galanta, danak ikaratu gintuena, eta hor badakigu istripuak egon daitezkela. Orduan, bereziki esango nuke saiatu ziren zentral nuklear hobeagoak egiten, eta bereziki izan zen Frantziako Arebak eta Alemaniako Siemensek konsortzio bat egin zuten, eta diseinatzeko EPR diritzoten zentral nuklear berriak. Eta esango dugu, 2006an, 20 urte pasa eta orduan, ja, aztu eta Txernobil hasi ginen pensatzen, ba, fisioko energia nuklearrak karbonorik ez duen ez isuritzen, onurak izan ditzakela ba, egoera hobetzeko. Horregatik, orduan sortu ziren, hasi ziren, zentral nuklear oso ondia, lehendabizi Finlandian, Suomin, bat prestatzen 2009erako prestegon beharko lukena, ikusiko dugu, etzala prestatu 2009erako, Flamanville, Frantzian, 2012erako prestegon beharzena, oraindik ez dagoena prest, eta Txinan ere,
prestatu dituz eta bai prestatu da, 2018an eta 2019an bi eperre motako hauek, haue dira zentral nuklear ondiak, 1500 inguruko megawatt elektriko sortzen ditu izenak, hori dira erraldoiak, esango du gainera, eta suposatzen da hoien segurtasunen baldintzak aurreko zentral nuklearena baino esko zobeagoa dela. Baino zer gertatu zen, 2011an Fukushimako istripo etorri zitzaigun. Berriz ere, energia nuklearraren urei buruz, aztu egin ginen, zeren ikara sortu zen. Eta gainera, honek arazoak ekarri zituen, zeren Alemaniak, Europan bereziki Alemaniak, zentral nuklearrak istea erabaki zuen. Istea eta izan ez, gauzak ondo bazikoa zen, hau da, espero dugu Ukrainiako inbasioa egon ez balitz, ba, zentral nuklearrak guztiak itxita egongo lirateke urte honetako abenduan. Baina horrek zerrekarri du, zeren Alemanian energia iturriak bereziki katzekoa dira. Eta orduan ez balin badaukoa teori, horrek sortzen zuen energia iturriak beste nunbaitetik ekarri behar da. Eta hemen ikuste zakezuten, eta esan behar du, zentral nuklearrak bereziki energia elektrikoa da elektrizitatea sortzeko erabiltzen direla, hori esan dugu, eta ikusiko dugu Alemanian, Frantzian, Inglaterran eta Espainian, baina bereziki sartukunez bi hauekin, nolakoa zen egoeran 2020an. Hau da, zeren 2020 bat oraindik ez da zehatza, atera da, baina ez da zehatza oraindik, eta Alemanian 2020an ikusi zazue, ba, nuklearra oraindik 12,5. Eta orduan berak esaten zuen energia berriztagarrietik, erdia baino gehiago, energia berriztagarria zen, oso ona. Danok hori nahi dugu, baina beste aldetik ikusi. Oso kutsakorra dena negutegi efektutik ikusita, ikatza, 24%. Gaz naturala elektrizitatereko 12, baina beroketa prozesurako danagaraz naturala dute, Alemanian gehiena, hau da askoz gehiago. Horrek esan nahi du, energia berriztagarri asko, baina kutsadura asko ere bai. Zein da Frantziaren, hau da eredu bat, Europan dagoena, borrokan dagoena, ikusten ari garena. Zein da Frantzian daukaguna? Frantzian berriz, ikusten dugu, ba, ikatza iaia zute sortzen, gaz naturala horren erdia dela, eta energia iturri berriztagarriak Alemaniakoaren erdika dira, baina energia nuklearra oso handia da. Zentral nuklearrez beteta dago, eta horiek energia iturri oso handia da, eta ez gabakarrik Frantzian, beste leku askotara bai esportatu egiten dute. Ikusi dezakezu, zute hemen, bi eredu oso desberdina dira. Bat, fisioko energia nuklearra, eta bestea oso desberdinak. Oso desberdina, gaz naturala eta ikatza dagoena. Eta hori dira, Europako eredu importanteanak, borrokan daudenak, egunero telebistan eta medioetan azaltzen direnak. Horai, buruz hitz egingo dugu orain. Esaten dugu, esango dugu, baita ere, kasu konkretu honetan, duela 15 izan ere egun honetan, 12an, martxoaren 12an, guendala, bi aste bete, martxan jarri zan, 2009ko preste egon behar zan, asko seguroa, omen den fisioko zentral nuklearra Finlandian. Hau, zentral nuklear erraldoia da. Sortuko ditu 1500 megawatt elektriko, eta izango da, Finlandiak elektrizitate maila behar duen, 14%a asetuko duena, ikaragarria da. Izan ere, horien gogorazien ez, horien badakizute Putinek esan dakoa Finlandiari buruz, ba, esan ez, ba, arazoak egon daitezkela Finlandian, bazkenean NATO nedotan sartzen bali ma da, eta ni Finlandiako nire lagune idatzi nien, eta esan nien, kezkatuta altzaudete honetaz, hau da Putinek esan dakoaz, eta erantzu ziaten, ba, ez kezkatu gugatik, ez kezkatu Finlandiatik. Orain zentral nuklearronekin ez diogu energiarik erosi behar Errusiari. Ez da Alemanian gertatzen den bezala eta Europako beste lekuetan gertatzen den bezala. Oraindik nolabait esan da salduta daudela Errusiara. Gu libre gaude zentral nuklear honi esker. Eta badakigu, Ukrainiako inbasio baino lehenago, gutxi gora bera, Gabonetan denok harritu gintuen gauza bat Europak proposamen bat egin zuen. Zentral nuklearrak eta gas naturalak berdetzat hartu zituen, gogoratzen zarete, Gabonak inguruan. Horrek eta badakigu, zentral nuklearrek, istripuek eta ipatu ez dituen ondakin nuklearra dozka, eta honek karbono aztarna oso handia dauka.
hau edira baldintzak izango direnak, eta galdera da, zergatik egin du proposamen hori Europak? Zergatik? Bakar-bakarri da, bi eredu desberdin delako Frantziarena bat, zentral nuklearena, eta beste aldetik Alemaniarena, gaz naturalekin lotuta dagoena, Errusiarekin. Lehendabizi esan beharra dago, bi hauek argi eta garbi ez direla berdeak. Hori argi eta garbi dago. Berdetzak, hau da, berdetzak eren definizioa da, ba, bere, hau da, gizakiaren eskalan, energia gastatzen duena ere bai naturalki berriztu egiten dela. Ez batien ez azbestean ez da hori gertatzen. Eta gainera ez garbiak izan behar dutela. Ez orduan zergatik egin du hori. Eta nire iritziz, arrazoi hau da, pakto berdea. Europak argi dauka, 2050erako, Parisiko itzarmen ondorioz, 2 gradu bezigotzeko 22. Mendearen hasieran, ba, deskarbonizazio osoa egon behar dela. Eta energia berriztagarriekin bakarrik ikusi dugun bezala hori ez dela posible. Eta horregatik egin du nire ustez. Zein da problema energia berriztagarriekin? Energia berriztagarriak arazo oso larri bat daukate. Hau da, energia berriztagarriak, adibidez hemen ikusten du fotovoltaikoak, energia elektriko sortzen du eguzkia dagoenean, gauean ez du sortzen, iluntasuna dagoenean ez dago. Eta eolikoek, energia elektrikoa ez dute sortzen eizerik ezagunean. Eta zein da problema? Hori ez da ezer, baina problema da, gaur egun ez daukagula gaitasunik energia hori metatzeko, pilatzeko, biltzeko edo gordetzeko. Oda guk energia elektriko hori sortuko bagenun, eta gero gorde egingo bagenun mortxilan, eta behar dugunez zabalduko, banatuko bagenun, perfecto. Baina hori hendik ezago posible, eta badakigu, kotxe elektrikoekin zer gertatzen den, baterikin, pilekin, eta hori maila askoz txikiago batean. Hori da, dagoen arazo larriena, eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, honek esatuen bezala, pakto berdea lortzeko, energia iturri desberdinak behar direla. Zeren, energia berriztagarriekin bakarrik, 100% emango balute ere, beti eduki beharko ditugu beste energiak, etengabe energia ematen dutenak, zeren, ez balimadu aizerik, ez balimadu argirik, ba gu ziurtatu behar dugu elektrizitatearen banaketa, eta ere bai bakarrik ezin dute egin. Hori da problema. Zergatik, ba energia elektrikoa oraindik ez dakigulako pilatzen, metatzen, gordetzen, biltzen. Hori da problema nagusina, hori da azpian dagoena, nire iritziz. Eta zein da fisio nuklearreko perspektiba? Ba, momentu honetan daude 240 zentral nuklear lanean, mundu guztian 500 eraiki zen ari dira, eta proiektatuta daude 205. Eta EPR zentrala gainera daude ondiak eta prinsipio seguruak. Baina azkeneko denboran daude proposamen berria. Entzun dugu Macron, Frantziakoa, Johnson, Inglaterrako esaten dutena da, egin behar duela zentral nuklear modularrak, txikiak. Eta oinarrian esango dugu, adibidez, haue dira itxasontzi izotzapurtzaileak, horiek ere reaktorek nuklearrak esker mugitzen dira, izotza puskatzen dute eta barrena joaten dira, eta horien erreaktoriak erabilita. Horrek esan nahi du, potentzia gutxiko erreaktoriak erabilita. Dagoeneko bat badago, hori dago Errusian. Eta beste lau eraikitzen ari dira, bat Argentinan, Errusian beste bai, eta Txinan beste bi. Badaude ere bai, proiektu asko mota honetakoa. Ez er berritasun handia egirik ez, baina horretan dago beste proposamen berria fisioko zentral nuklearretan. Eta esaten dut, problema zen da, pakto berdea. Europak buruan dakon pakto berdea. Bueno, beste gauza esan behar dugu, eta zer esan nahi du berdetza hartu egiten duela Europak energia nuklearra eta gaz naturaleko energia, horrek esan nahi du abantaila fiskalak emango dituela horietan inbertitzeko. Horrek esan nahi du, badibidez ikatzean, ikatzeko zentralean, horiek ez du berdeza tartzen. Orduan abantaila fiskalik ez dagoen, inbertsioak ez da egongo ikatzeko zentraletan. Baina beste horietan, aurrera balimadua, albidetuko ditu ere bai usto inbertsioak. Eta horregatik da, importantea Europaren ikuspegitik berdeza tartzea. Horrein hasiko gara, konparatuko de fusioa eta fisioa pixka bat. Eta esan behar dugu, edo esango dut hemen, fusio eta fisio esango dut, esaten ari nahi zorain hartu ezer esan dut. Gut dauzkagun energia iturri guztiak ez direla honak.
hankamotz gelditzen direla maila batean edo bestean. Teneri gustatzen zaite esatea, oraindik energia mailan harria aroan gaudela. Zergatik esaten dut hori? Ba, esaten dut, ba, fisio nuklearrekoa, problema daukate istripuak eta problema daukate ondakin reaktiboak. Gaz naturalak, negutegio efektuko gazak, berriztagarriak zen etengabe ez dutelako energia ematen. Tara problema dauzkate, gure problema soluzionatzeko. Eta guk egin genezakena da, bueno, baina gu hemen bizi gara. Zergatik bizi gara, hemen. Gure gana, energia etengabe iristen da, gelditu gabe, eta nondik etortzen da, eguzkitik. Eta eguzkitik etortzen balima, baina nola sortzen da energia hori? Ba, energia hori sortzen da fusio nuklearari esker. Eta azkenean, gu gera fusio nukleararen ondorio. Fusio nuklearrik ez balego, gu ez ginatekin mere gongo. Bizitzarik ez litzatekin mere gongo. Horrek esan edo, fusio nuklearra gure oinarrian dagoela. Ez orduan galdera da. Zergatik ez dugu izar bat lurrean egiten. Claro, ez da resa. Zen hori egiterik bagenu, orduan eguzki batek ukiko genuke gure aurrean. Eta orduan etengabe energia sortzeko aukera egongo litzateke. Izan ere, esango dut, eguzkia lurrari ematen dion energia ordu batean, hori da, horren adinekoa da, gure giza zibilizazio guztian urte betean gastatzen duena. Urte betean gure zibilizazioa gastatzen duena, eguzkia ordu betean ematen du. Azkenan egin nahi duguna, hemendik ona pasa. Laborategian egin zerbait, horrelako zerbait. Aro, eta zer dan fusio nuklearra? Eta hemen fusio nuklearra hitz egiten dugunean, hemen dago irudi txiki bat. Eta hemen zer dago? Bueno, hemen deta tesat dugu, baina hidrogeno bi isotopo. Hau da, nukleo oso txikia, oso harina, pixugabekoak, hidrogenoa. Hidrogenoa da protoi bat. Oiek batzea. Toiek batu egiten bali maitu, energia andana ikaragarria sortu egiten da. Eta gainera, esango nuke hemen batzea da, nire hitza gustatzen zait batzea. Zenbetzat batzea maila guztietan positiboa bat da. Gu zer nahi dugu batu. Zenbatu eta balima gaudu, indar gehiago daukagu. Eta guk ez dugu nahi zatituta egotea. Eta fusio da batzea. Batze prozesu bat da. Eta hor zer gertatzen da, bueno, fusio prozesu desberdina daude, eta lurrean, protestatzen edo probatzen ari diren kasuetan, ba orduan deuterio eta tritio ikusiko. Zer diren, eta ikusten dugu bi haue batu egiten balin badira, hau da, hoien pisua eta sortzen dan ondorioz dina helioa eta neutroi bat, orduan hoien pisua baino asko zondiago, orduan energia askatzen da. Einsteinen lortutako formula honek esaten digun bezala. 13,6 megaelektronvolt. Hau da, honek esan nahi du, helioak ematen du energia horren 100%, eta neutroiak 180%. Baina errez erreakzio bakarra dago. Eta ondorioak hemen ez dago ondakinik helioa, gas bat. Espazio guztia, hau da, unibertsioan dauden gas gehienak, kopuru da, lehendabizi hidrogenoa, eta behigarrena helioa. Hoi dira nagusienak, unibertsioan dagoena, eta bestaldetik neutroiak. Ez dago ondakin erradiazioak ez dago ezer. Prozesu horretan. Zer dan fisioa? Fisioa kontrakoa da. Zeren guk hartzen bali maitugu nukleo oso astuna horregatik ondia dago. Eta hori puskatu egiten bali madu, eta zer da hori zatitu egiten dugu, eta zatitzea beti txarra da, badakigu. Gure giza mailan, gure bizitzan zatitzea txarra da. Beti nahi dugu batu, beti unik horregatzen batu, eta ona alde batean jartzen dut, zatitzu eta txarra bestean jartzen dut. Hemen gauza berdina gertatzen da. Zatitzea txarra da. Zergatik, zen hemen erreakzio nuklear bakarra da. Eta garbia, hemen asko daude, piloa daude. Izan ere, guk dauzkagun isotopo erradiazio desberdinak fisioan sortutako ehun baino gehiago. Horrek esan nahi du, hau garbia balima zan, eta bakarra hau zikina da. Horrek esan nahi du, isotopo erradiazio asko ehun baino gehiago sortu egiten direla. Eta horrek ekartzen digu zer, zailtasunak ondakin erradiazio horiek garbitzeko. Hori oso zaila da. Zeren asko sortzen dira fusio horre, prozesu egiten. Esaten dut berriz, fusioa batzea da, fisioa zatitzea da. Eta batzea esaten duen bezala ona, eta zatitzea esaten du gure bizi, eguneko biziak esaten digun bezala txarra da. Eta hemen gauza berdina gertatzen da. Eta zer da fusioa? Fusioaren erregaia zer diran? Isotopoak hidrogenora. Hidrogenoa zer da protoi bat. Deuterio da protoi bat gehi neutroi bat. Eta tritio da protoi bat gehi bi neutroi. Eta prozesua da deuterio gehi tritio, hoi batzea,
eta orduan sortu egiten da helio eta neutroi esan duen bezala, eta bakoitzak ematen duen energia hori da. Claro, problema zein da. Batu egin behar dugu zer, nukleo positibo bat, beste nukleo positibo batekin. Teori oso zaila da. Zen hor dakigu, elektrizitateak esaten digu, bikarga positiboak aldaratu egiten direla. Horrela egiten dute bi positibo bali madare, eta guk egin behar dugu hoien aurka egin. Eta saiatu, hoie batzen, errexe ez dana. Zen indar elektromagnetikoa nahiko bortzitza da. Baina hori lortzeri bagenu, orduan, ikus dezagun zein dan energieko izteko almena, eta bakarrik kilogramoko ze energieko izten dan. Fusioaren kasuan, ekoizten dan energia da, egun aldiz gehiago fusioan, fisioan baino, hemen amalau amabi, zero gehiago, bi zero gehiago daude hemen. Egun aldiz gehiago, eta hemen daude, 10 milioi aldiz gehiago normalean daukagun energieko izteko gure sisteman, ikatze edo bestia. Hau da, hau 10 milioi aldiz handiagoa da kilogramo bakoitzean sortzen den energiarena. Askoz energia gehiago sortzen da. Beraz, bideo honetarik ere bai interesgarria da. Galdera da, eta gu badaukago horrelako elementuak lur planetan. Deuterioa behar dugu. Eta tritio deuterio, deuterio itxasuan dago. Eta itxasuan leku guztien da dago. Banatuta dago, ez da badibidez petroleokin gertatzen dana, balotuta dago edo dago, Arabian dago, horrako leku konkretu batzuetan eta leku geopolitiko peligrosoetan, zenan problema daudelako, hori lortzeko leku guztietan dago. Izan ere, esango itxasureko kulpel bakoitzean daude urde uteratu bat, ditzen diuna, 21 gramo. Eta itxasuan urpilua dago. Tritioa lortzeko berriz hori ez dago lurrean. Baina ez zelena ez zen, hau bai dela elementu erradiaktiboa. Baina elementu erradiaktiboa beta igorlea, baina erdibizitza txikia duena, 12 urte. Fisio nuklearrean daukaguna, kasu egiten dauzkau, 1000 urtetakoa. Hau da, kontrolagarria. Eta hau lortu dezako ez eguki behar, litioa, erreazio nuklearen lortzen diren neutroiekin bombardatu ez gero, edo talka egin ez gero tritioa sortzen da. Eta orduan behar duguna da litioa, eta litioa ugaria da lurrazalean. Beraz, esan dezakegu, fusio errazio erregaia agortezina dela, eta ez duela inolako negutegi efektuko gasik sortzen, eta gaineraz erregaiak oso ondo banatuta daudela mundu guztian, lur planeta honetan. Eta orduan nari gustatzen zaite ebalatzeko bide bat, eta ebalatzeko bidea izaten da energia iturriena. Izan behar du, garbia, energia ekoizteko almeneten gabea agortezina eta kostua. Garbia, korrediak esan dugu ez duela kalterik izortu behar, ez gizakiongan, ez ekosistemen ganere bai. Kasu honetan badakigu, erregai fosilak ez direla garbiak, fisioko zentral nuklearrak ez direla garbiak, eta tritio dagoen ez, fusioka ez da erabat, baina iaia, eta oso kontrola galdea. Guk, problemari gari hori kontrola dezakegu. Ekoizteko almenentagan beha, bai, problemari gabe. Agortze zina, bai. Kosturena gorendik ezakegu, zer gorendik horrelako zentralik ezaukagu. Eta espero dugu hori ukitzea eta gorduan horrere bai ondo egotea. Eta guazen ikustea, eta hau da problema, fusioa lortzeko bat nintzen. Nola lortzen da fusioa? Torregatik hasiko gara, eguzkian, edo idauzen izarrean nola lortzen da fusioa. Eta fusioa zer behar dugu? Kasunetan hidrogena daukagu, bi nukleo batu esan duen bezala, bi karga positibo, bere indar elektriko aldarazelea, indar elektrikoak hau itxaiatzen egiten da, eta guk hori egin behar duguna hori gainditu eta fusionatzea. Barrakatu, zer egin duze pasada. Barrakatu. Hemen gaude, bai, orduan kontu zibiliko nezanekin. Hori egin behar dugu, karo, izar batetan errexea da. Zer dago, daukagu masa handi bat. Eta bereziki hidrogeno da, asira batean hidrogeno da. Pixo ikaragarria, masa ikaragarria, intergravitatoria da. Eta intergravitatoria zer saiatzen da egiten, masak biltzea. Orduan danak, izarroren zentruraz bilatzen batzen saiatzen da. Intergravitatoria horrek zer egitu iristen da momentua, zentruan, nukleoiek, oso gertu daudela, zer indar gravitatorio bortitz horrek bildu egiten dituelako, oso gertu daude, konfinatu egiten ditu, eta orduan horregatik sortu egiten da fusioa, nuklea fusionatu egiten dilako, hor konfinatu daudelako, eta eskerrak horri fusioa sortzen duen energia egiten du, edo gelditu egiten, horrekada sortzen duen indar gravitatorioaren aurka, orduan indar gravitatorioa nahi du horrela egin, bildu,
eta fusioak kanpora energia igortzen du, nahi du zabaldu. Eta orduan horreka bat sortzen da, eta horregatik izarra ditugu. Zen hori ez bagenuka izarrik ere ezkin ditugun egikiko, segitun desegin gozen iratekela. Eta horregatik izarra dauzkagu epeluze batean, gero azkenean, bukatuko dira, baina epeluze batean bizirik. Gure eguzkiarekin gertatzen dan bezala. Claro, baina guk horrelako gauza bat nahi dugu lur planetan. Eta gun lur planetan masa hondirik ez daukagu. Hori ezinezkoa da. Beste bide bat behar dugu. Eta hiru baldintza behar ditugu hori egiteko. Bat, indar elektrikoaren aurka, indar elektrikoak handitu, eta nukleoiek fusionatzeko bidea eduki. Ez, hori zabaldu. Bigarrek hori gertatatik guk eduki behar ditugu nunbait, izar batean daude, izarraren zentruan da, hor pilatuta daude, bat beste lan doa, hemen ere horrelako lekua, konfinamendu leku bat behar dugu, eta beste erdik gaineraz, nukleo osko eki behar ditugu, elkarren atean txokatzeko probabilitate handi izan dadin, eta orduan fusioa gerta dadin. Baldintza horiek ez dira erresak. Lehendabiziko galderari, hau da, nola lortu dezakegu, ba, indar elektrikoa gainditu, eta aldaratu beharrean, elkarren artean jotzea. Egin dezakeguna abiadura asko ematea. Energia zinetikoa ematea gure nukleoi, eta modu horretan indar elektrikoa gainditu dezakete. Baina horretarako zer behar dugu? Temperatura asko. Eta temperatura iritsi daiteke 140 milioi graduetara. Gure partikulek energia, temperatura oso ondiok behar dute eta konparatu ezazue. Gorputzak temperatura 20 gradu. Uraren irakite temperatura 100 gradu. Adibidez, tungsten hori urtzea 3500. Guzkiaren azalean 6000 daude. Eta guzkiaren zentruan 15 milioi gradu daude. Guk oraindik gehiago. 10 aldiz gehiago behar dugu. Ez da erresa. Eta garaz, hori nahi balin badugu, gu nahi dugu, temperatura horretan daude nukleoak edo partikulak, guk konfinatzen ditugun paretetatik urrun egitzea, zeren paretak egitzen balin baitugu, akabu, horrelako temperaturan, ez dago ez erregiterik. Baina temperatura horietara iristen balin bera zer esan edu, materiaren beste egoera badaukagu. Temperatura bajuetan daukagu solidoa, adibidez, uraren kasua izotza. Igo egitzen bali madu temperatura, daukago ura, likidoa. Temperatura igotzen bali madu, lurrondo egiten dugu ura, eta daukago gasa, ur lurrina. Baina temperatura are gehiago igotzen bali madu, daukago esaten duguna plasma. Eta plasma zer da? Ba, atomoak lotuta euki beharrean, neutroa direnak, alde batetik elektroiak eta bestetik nukleoak. Alde batetik karga positiboak eta bestetik karga negatiboak. Eta esango, zer da plasma hori? Ba, plasma dibidez txismistan, tximista batena plasma bat da. Daude karga positiboak eta negatiboak banatuta. Edo daukagu plasmako telebista dauzkagun edo fluoresente batetan. Ez da inarraro alata guztiz ere. Hori da lortu behar dana. Eta nola konfinantu? Esaten du, izarretan gertatzen dena da, konfinamentu gravitazionala. Hau da, pixuak, gravitateak batu egiten dituelako masa guztiak. Eta hori konfinatu fusioetu natu arte. Lurrean, beste motatako konfinamendua behar dugu. Eta behar dugu konfinamendu magnetiko edo konfinamendu inertziala. Inertziala zezut izan gengo, hor laserra sartuta daude, eta laser potentzia handiko laser ez izegiten balima da, izegiten da armamentuaz, eta hor dana da sekretu bada. Eta izegin dugu gaur egun aurrera ematen nahi deana. Honetako ere bai eginden da, baina honetako momentuen aurrera zuena da. Konfinamendu magnetikoa. Hala, nola konfinatu gure kargak? Baina guk lurrean ezagutzen ditugu, danok ezaz ditugu, edo batzuek ikusi dituzu, gazteek danak joaten dira aurora borealak ikustea iparretara, eta hor konfinamendu prozesu bat dago. Zerratik, hemen daukagu aurora boreal baten argazkia, eta gu daukagu lurrak eremu magnetikoaren lerroa daude, eta esaten dira banalien gerrikoa dira. Espaziotik, hau da izpi kosmikoetatik etortzen diran kargak, hemen pilatu egiten dira, eta hor duen hor, birak eremu magnetikoaren gainean biraka daude, gora eta bera, gora eta bera. Gero eta partikula gerago iritsi da momentu bat, hemen pilatu egiten dira, zen eremu magnetiko bortizagoa da, hor hurbilagoa daude, eta asko daudenean gerriko horretan txokatu talka egiten dute. Eta orduan aurrera borealak sortzen dira, eta poloetan sortzen dira. Guk ikusten dugu, ba, eskandene bat ikora, horre ikusten ditugu, baina hemen ere bai. Hau da, balimagade egopolean ikusiko genituzke, baina zailagoa dara, iristea. Ez? Hori da prozesua eta hori egin behar dugu, zen eremu magnetikoa balimadaukagu, horrelakoa, orduan hemen gure karga bueltaka daude gora eta bera. Ibili daitezkelega, honi dizen zaie, botella magnetikoa. Horrelako zerbait egin dezakegu konfinatzeko. Izan ere, orain dagoen sisteman,
oinarrian lehendabiziko patente egin zen austera transformadore bat. Transforme bat, hau da primario da, eta hemen sekundarioan jarri egiten da, ba, gure plasma beroa dagoena. Hau da, ikuspegi elektrikotik erresistentzia oso gutxi dagoena, oso beroa legona dana, eta orduan hemen martxan jartzen balego fluxu aldaketak sortu egiten du korrontzia mugitzen. Eta hemen eremu magnetiko konkretu batekin hor, konfinatuta ikusten ditugu. Claro, hau ez hain erresan. Horrelakoak izaten dira gaur egun. Hemen primario hemen dago, eta hemen daukagu lehendabizi bobina batzuk edo arila batzuk, eta hau editzen zaia torreidalak, horiek egiten du eremu magnetikoa hemen onelako sortzea. Eta beste aldetik daukagu, ba, transformadore horrek gure plasmaren gainean korrontzia sortzen du, eta korrontzia horrek sortzen du orduan eremu magnetikoa onelakoa, eta baita ere jarri egiten dira beste bobina batzuk, baita ere poloidalak, ba, gure plasma hori paretetik urrun egon dadin, zen gu jarri behar dugu, horko plasma 140 milioi gradutik gora jarri behar dugu. Eta orduan ez du ikutxu behar, pareta, orduan hori erdira eman behar dugu. Hori da prozesua, eta horre sortzen du eremu magnetikoa esaten dena helikoidala. Eta hori da oinarrian prozesua, ez da narexa. Eta definizio batzuk emango ditugu. Eta definizio fusioa lortzeko, baldintza zentzio dira, lehen desan dugu, temperatura oso ondia izatea. Bigarrena, partikula asko eukitzea, ene. Zuen orduan gero eta nukleo gehiago balin badugu, fusionatzeko probabilitate handiago izango da. Eta beste aldetik, hau da, horiek konfinatuta egongo dira, baina ez infinito, egiten bora oso gutxian, zuen oso horretxean da deskonfinantzea, edo zentzikin geria sartzen balin badori, deskonfinatu egiten dira, eta dana pikutara joaten da. Orduan, konfinamentu denbora aldana handia nadana, izatea nahi dugu. Dago, aspalditik gainaz Lobsonen irizpidea, esaten duena da, hala, iristeko fusiora guri sistemari energia eman behar dugu. Elikatu egin behar dugu, eta asko. Eta fusiotik sortzen den energia denbora unitateko potentzia dena zenbat da. Eta berak esaten du, erratio hau, eta horri deituko dio, ku, oso importantia dena, onelakoa da. Eta hau, esaten da, biderketa irukoitza edo triplea, nun dauden, iru parametro hauek, bien biderkadura. Eta esaten du, ku hau bat balima da, guk ematen diogun energia denbora unitateko, eta fusioak bueltatzen diguna berdila dira. Hori da honek esan, hori parametro importante da, eta horku hori ondiena lortu dena orain arte, beste aparatu batean, da JET, sistema 06 izango zen, hauxe da, eta hori Inglaterran. Hau ikusita hasi ziren pentsatzen ITER sortzea, zen ITER sortzerako helburua da, ba, hortik ikusteia posiblia den fusioko zentral nuklear komertziala egitea, hori da helburua. Hau da JET barrenekoak ikusten zazuen, nolakoa dan toroidea, ez, barruan, eta definizioa dira esan dudana, eta beste alda, break even deitzen zaio ku bat denean. Esaten dut, definizioa eman ditu zen asko erabiltzen dira, eta ku bat denean, baina, klaro, ku batean ez da nahikoa energia denbora guztian mantentzen egoteko, zeren hemen ikusten duzute, horko energiatik 120 bakarrik ematen dute helioak, karga positiba direnak, hori bai konfinatuta daudela, baina 180 neutroiak dira, eta neutroiari karga elektrikorik ez dut, horregatik neutroak, neutroiak esaten zaie, eta orduan horiek ies egiten dutena. Eta orduan behar dana da, guztia nahiko energia eukitzea helioetan, bagure erreazio nuklear hau fusiokoa automantentzeko, eta horretarako behar da ignizioa. Eta hau da lortzeko, gutxi gora bera 5 balioko bat, eta hori da ITERrek egin nahi duena. Horrek esan nahi du, helburu da fusioko zentral nuklear baten helburua, ITERren helburua da ignizioa lortzea. Zeintzu dira parametroa? Parametroa dira, temperatura 1 milioi Kelvin, baina handiago izatea hor dauden nukleona, plasmarena. Hori lortu da bere kaxa, hori lortu da, osea ez dago, hori lortzerik badago. Konfinamendu denbora 10 segundo ingurukoa, hori lortu da, ez dago problemarik. Dentsitatea 10^40, hala guk daukagun edozein material batean daude 1000 aldiz gehiago, 10^23, hau ere lortu da. Baina ez dana lortu da, biderkadura hau, ze importante dara, biren arteko biderkaketa maila honetakoa izatea, inizio baldintzakoa izatea, Lobsonen formulak esaten digun bezala. Hau ez da lortu, hiru batera ez da lortzo, banaka bai, eta hori da problema. Guazen orduan zer da ITER, momentu honetan, gertatzen ari dana, konfinamendu denbora zari gara, espero da ITERren konfinamendu denbora ondiago izatea, hori ona izango dara. Eta ben, irudia, korapilisoa dirudi, baina importantea da ikuste hemen nun gaude. Hemen dago,
Enun dagoen ignizioa, eta Iterrekin lortuko dan ignizioa. Eta gero Iterren osteko zentral nuklear komerzialerako prototipoa egingo dela, horre egongo dela. Horrek esan nahi du bidean gaudela. Eta beste parametro bat ere bai. Hemen da, tokamak handitzen balimagoaz, lortu diren, kasu konkretan, kuaren balio handitu egin da, baino, tokamaka, hau da, gure aparatua edo makina handitzen, eta Iterrena hausia izango da. Eta gogoratu zeren gero, eguneko aurrerapena da obantailak egon dinan honekin lotuta daude. Eta zer da Iter? Iter da nazioarteko kolaborazio itzela. Lehen da bizikoan nun nazio asko, estatu asko elkarrekin ari dira lanean, hemen ikusten dugu. Orain arte, badakigoen Errusiako inbazioa Ukrainian dagoela, eta hemen Errusia parte handi bat hor dagoela ere, bai? Espero ezagun hor problemarik ez egotea, baina egon daitezke. Eta lan egiteko modu berezi bat da. 2010 hau dago, Iter dago Marseillatik gertu, Karadatxe lekuan, hemen txik, eta 2010 Iter eraiki zen hasi zirenean, onelakoa da, onelakoa zen, onelakoa, zegoen, zerrez. 2010 egazkinetik ateratako irudi bat da, guen dela bi urte esan dezagun, urte derdi esan dezagun, eta duela 15 egun ikusi dugu, ba, kriustatu eta kriustatu izango da, dagoena, ba, makinaren gainean itxi egiten duena, ikusten duzu eta pa. Esaten da gainaz, hau lan egiteko modu berezia da, zen gauzak ez daude danakan egiten. Estatu bakoitzak egin du parte bat, zati bat, eta gero hauntzen maten du, Karadatxera, eta han jarri egiten dute, hau ezakitzenek egin du, baina uste dut, hau eginda dagoela, Europak egin duela. Ordu Europak egin du, eta horra egin dute, ez dakin nun, eta hauntzen man dute. Espero da, 2025-erako bukatuta eta lanean egotea. Joan den urteko aurrekuspenek hori esaten dute. Zen izango da bidea, hau da aurreko makina, asistan 1983. 2000-an lortuko zuten ku hori esantu dana 0,6-koa, horrek esantu zuen gainera Iterri bidea ireki ziona. Espero dugu Iter, ja preste gotea 2025-erako. Iterrek eta espero dugu danak espero dugu baietz, esaten duela bai ku berdin 10 lor daitekela, hau da, lortu daiteke plasma bat ignizioan, hau da, energia sortzen duen energia ematen zaiona baino asko zaundiagoa dela, orduan, egingo da lehendabiziko prototipoa, eta hori espero da 2045-erako prestegotea. Hori da, bide aspalditik jarrita dagoena, urte hauek aldatu egin dira, baina momentu honetan dagoena programatuta. Eta helburu garrantzitsuena da ignizioa lortzea. Esaten du, lehen esan duan bezala, hau da, plasma hor jartzea, plasma martxan justu fusio gehiago sortzea, eta kanpotik energia gehiago eman gabe, bera, energia ematen egotea, eta hortik guk ateratzea gure elektrizitaterako. Hori da helburu nagusia. Zeintzu dira azken arrerapena. Aldaketa handi bat egon da azkene 10 urte hauetan, eta bereziki esango nuke azken 5 urte hauetan aldaketa handia bat izan da. Orain arte proiektua izan dut, esan dut, nazioartekoa. Estatuek egin dute. Hau da, enpresa pribaturik ez da egon. Baino, aurkitu egin dela, orain dela gutxi, bereziki MIT-en, Massachusetts Institute of Technology, gainaz oso interesgarria da nolo lortu duten, hori, ba, posible dela, hau, eremu magnetiko oso bortitzak oso ondia lortzeko. Zen eremu magnetiko ondia lortzea ez da resa. Eta eremu mandia horiek ikusi dute, ez direla behar, horretarako temperatura bajuko supereroleak. Zer esan nahi du? Ba, Iterren lanean egongo diren supereroleak egongo direla, esango dugu, 5 gradu kelvinetik bera. Oda, ia 270 temperaturaren, -270 graduren temperaturen inguruan. Oso hotzean. Egon daitekin hotzenean. Berriz, hauekin posible izan daiteke, eta da, probatu dute, ba, litrogeno nikidoren temperatura baino aldiguan. Eta honek esaten digo gainera, haue dira kuren balioak, ba, hemen daukagu Iterren esperonedaku, horrek ematen digu zen neurriak euki behar ditun, baina ikusten dugu, kasu honetan eremu magnetik onditu egiten balima dugu, orduan neurria makinaren asko txikiagoa izango dela, asko txikiagoa esan nahi du, asko zenerkeagoa. Hori da esan nahi duena, eta modu honetan, beste abantaile batzuk ere bai dira, horrek zer egin du, ba, finanziazio pribatua sartu egin dela. Iterrek eukiko ditu barruko volumena, plasma dagoena, 850 metro kubiko inguru, eta hemen lortu daitezke etekin berdina, 100 metro kubikokin. Hau da, 8 aldiz makina txikiago batekin lortu daiteke etekin berdina, hori da, proposatzen ari direna. Eta hor,
finanziazio pribatua sartu da. Eta hori lortzeko hainbat enpresa sortu dira. Eta horregatik, esango dut, ondorio batzuk. Adibidez, hor lanean dagoen enpresa bat, Commonwealth Fusion Systems, berak dio, nik ez du sinisten, baina berak dio, ITER-ek frogatu nahi duena ignizioa, oda plasma bat, ba zentral komerzial bat egiteko aukera dagoela, baiezko hori, 2025ean lortu beharrean berak 2025ean lortuko duela. Hori da horrek esaten duena, ez? Hemen gaineraz, joan den urteko artikulu batean ageri da, eta hori egiten du Spark makina batekin. Eta ikusi zazute nolakoa den Spark makina hori. Aurrekoa, ITER-rekoa itzela da, ikaragarria da, oso ondia. Hemen ikusi za, hau da, pertsunaren neurrikoa da. Asko txikiagoa da. Honek zer esan edo, enpresa pribatuak edo finanziazio pribatua sartzen balima da, ba, arrisku gehiago hartu daitekela. Finanziazioaren ikasi galdu, baina aurrera egin dezakete. Horre da, beste bide bat orain arte ez dagoena. Hau da, horrek esan edo, horrelako makina txikiekin gauzak aurrera joan daitezkela. Eta beste enpresa batek esaten duena, tokamak trinko ez zeben beste abantaila bat izatea, gure donut santzeko makina horiek euki beharrean, esferikoak izatea. Hori da, eta hortik ere bai, trinkotasun gehiagorekin, eta horiekin espero dare bai, eta hor finantzazio asko sartu dare bai, eta beraik esaten dute tokama, trinkoek garapen azkarragoa eta sektore pribatuko finantzaziorako aukera ematen dute eta fusio energia komerzial lehenago gauzatzeko aukera eskaini dezakete. Hori da esaten dute enpresa hauek. Da, enpresa pribatua sartu dare bai. Hori, leku batzutan txerra da bestetan ona, honek esan nahi du, aukera badagoela fusioko energia lortzeko. Ikusten ari direla, aukera badala fusio energia. Eta orduan horiek bultzatu egiten dute, eta horien bultzatzen duenekin ere bai, interprozesu hori bai bultzatu egiten, danak bultzatuak izaten dira. Eta momentu honetan dago, fusioa lortzeko prozesua azeleratzea, lehenago iristea. Borroka hundia eta estatuak horretan ere bai sartu egin dira. Eta bukatzeko, esango dut, ondorioa. Galdera izango da, aukera izan aldezake energia, fusioko energiak, ba, klima aldaketari aurre egiteko. Bueno, nik hasiko naiz esaten lehen da bizi zentzu diran tendentzia. Bat, kontserbadorea. Kontserbadora, ITER-en bidea, jarraitzea, makina handiak eukitzea. Hortik ere bai, modu seguruan ikustea fusio energiako, fusioko energiako zentral komerziara lor daitezkera. Eta beste alda, iraultzailegoa, nun, kasu honetan, eremu magnetiko handiagoak erabiltzen dinak, tokamak esferiekoagoa, txikiagoak eta potentziaz asko txikiagoak izan daitezkena, enpresa pribatua edo finanziazio pribatua dagoena. Azkenean, seguraski bien asket eukiko dugu. Baina bide bat zabaldu da leheno etzegoena. Eta nik, oda nire iritzia, horregatik jartzen du nire iritzia, eta nire iritziz, ba, pakto berderako fusio energiak ez du eragin handirik izango. 2050erako nik uste dut, orduan egongo garela, ja fusio energiako zentralak, komertzialak eraikitzen hasten. Orduan aukera ez dugu egiko pakto berderako, baina dana ez dugu betzen pakto berdean. Oda bizitza jarraitu egiten du. Eta 22. mendean dago limitea jarrita ikusteko 2 gradu ez direla gainditzen. Eta hau hori posible da, posible badan ikuste fusio energia, fusioko energiak eragin handia, oso handia izango duela mende honen 2. Aldian. Ez hori izango duela. Eta nik hori da esperu dudana, eta hori ona izango litzateke, orduan gure energiaren problematika, ba, harri arotik, beste urre arora pasatzeko bidean egon gintezkelako, zen energia hau etengabea da, eta izarretakoa gu bizitzen uzten diguna, guk ere bai sort dezakeguna. Eskerrik asko, hori izan nahi nuena azaldu, eta nolako. Galderarik? Egon, eremu magnetiko handi horiek baldute nola bituko elaginik makina horietatik kanpo, edo arriskurik, edo zerbait? Ez.
Pentsazazu, problema dago gaur, resonazia magnetiko nuklearra. Zuek, guetariko gehienok, makina horietatik pasatu dara. Hoie biteslatakoa dira. Eta gu barruan sartu egiten dira. Eta ez dago inolak ino frogatuta, ez dago inolako eragin ezergatik. Zeren gaixo asko edo paziente asko pasagara. Eta ez da ondorio berezidik sortu. Gainera hori, eremu magnetiko hori oso mugatuta egongo da. Oso mugatuta egongo da. Eta gainera hor, ez da jendea egongo. Hortik kanpo egongo da. Ez dut espero, hori ez da problema. Hori ez da problema. Eskerrik asko bai. Txaldeon, galdera da, horre reaktore hortan sortzen da energia nola aprobetsatzen da? Osea, berotasune sortuko do? Bai. Zein da, zeia, berotasune hartu, nun baite, bai. Radiazioa, o... Ez hor, horiek energia ematen dira neutroiak eta helioak. Eta orduan, helioa nahi dugu barruan egotea, baina neutroiak atara egiten dira. Osa, beraiek konfinamendamendura, automantendurako problema badira, baina beraiek sortzen dute energia. Eta energia hori da biltzen duna, neutroiek ekartzen dutenak, bereziki hortik. Eta horrek egiten du, sistema normal bat ere bai. Gero ura jartzen dugu, irakiten jartzen du eta turbina normal bat. Edo zen zentrala bezala. Kasunetan neutroiek egingo genuke, ez? Hori sortu. Hemen beste gauza bat da importante esatea askotan ikusten dugunak aro. Zein dan fisioko problema? Problema da, fisikoa ezin dugu lehitzan du. Zein da Fukushimako problema? Egon zan zezena tsunamikararri bat, buskatu edan, eta karo, ezin da itzaldu, bai itzaldu daiteke, eta itzali egiten da, baina fisioa sortzen jarraiten du. Hori problema ondia da, eta horrek arazo asko sortu ditu. Hemen ez, hain zaila da fusioa sortzea, oso erresa dela dana gelditzea, oso erresa dela, eta ezer gehiago ez du energia gehiago ematen. Hain zaila da fusionatzea, hori da problema, erresa izango balitz, orduan ondo egingo genuke. Baina hain zaila denez, guketen egindeko dezakegu erreakzio berehala. Eta horregatik hori abantzailea bat deba, izan askotan esaten da, klaro, bera fisikoan ze pasatzen da. Ba, fisikoan berarekin tratatzea ez erresa. Problema balin badu, gelditxu egin behar zu horregatik. Sartu egiten dira borozko barrak, gelditxu egiten dugu, baina alare fisikoak sortzen jarretzen dute. Hemen ez. Hemen entxufatzea eta desentxufatzea bezala da. Oso erresa da. Hemen problema da fusionatzen jartzea. Baina desentxufatzea oso erresa da. Horregatik ez dago alde horretatik arazorik. Eta pantalla bat da, ikuspegi honetatik. Beste galderarik? Bueno, mila eskeritzaldiagatik. Zure dela amar urteko itzaldian, esan zenuen zuen erronka bat momentu horretan zala material bat lortzean denbora espazio txikian gradiente temperaturako handia soportatzea eta radiazio handia soportatzea baitare. Hori nola dugu orain? Bueno, hori gainera bida, suerte daukaz, hemen daukat, prestatuta, hori da lanean dago, bueno, hau da, eta hau da Japonian dago. Hau da, IFM MIF hori da, hori Japonian jarrita dago, eta orduan hor azeleragailu batzu daude, nuna azeleragailu horiekin fusioan egongo diran baldintzak sortuko dituen. Eta hortik ikusi dute ze materialak erabilitzen dena. Eta momentu hori ja lanean dago, prozesuan dago. Zeren nahi dena daia, hau ja, erabakita eukitzea, demostrazioko prototipoa iterrostean egiten denerako. Eta hori oso importantea da. Eta hori ja, Japonian dago lanean. Eskerrik asko itzaldigatik oso interesgarria izan da. Ignizioa lortzeko energia asko beharko da. Energia hori nondik? Bueno, hemen daude, bide desberdinak daude. Lehen da bizi, energia hori sortu daiteke, ba, hasiera batean, sortu egiten dugu, temperatu igotzea zer esan nahi du, guk azeleratu egin behar dituko partikula horiek. Eta gero, gure tokamak horretan sartzen transformadoren sekundarioan daudenean, joi bero dagoena hori errexagoa da, partikula. Problema da, berotu estean, 1.000.000 iristeko.
Orduan egiten da, zeizen hau transformadoren sekundari horrek, gure plasma hori oso beroa dagonean, bere eronkortasuna oso txikia da. Eta orduan, berotzen joaten da, eta lagundu egiten dio, Joule efektuaz. Hor dagoen, itxita dagoen donut horretan, hor korrentean mugitzen ari da, esan dudan transformazioa da dela, eta, a ber, hodo, eta modu simpleenean. Hemen txarro, ez? Azkenean, hau da, gure plasma. Plasma, zerren da karga positibak eta negatiboak. Eroan kortasun edo erresentzia gutxi dauka. Eta oso ondia denean, temperatura ondia denean, eta hori lortzeko bide desberdin daude, hori lortzeko, problema da guen di gehiago berotzea. Eundaka milioi hau da, 10 kilo elektron voltera iristeko. Eta horretarako, bereziki berotasuna da Joule efektuaz. Hau mugitzen ari dan bitartean, beraien artean ere bai talka daude nola bai desateko, ibiltzeko, eta efektu horrek berotu egiten du, hor bai gelditzen dela bertan. Eta prozesu hori da. Ez da resa, eh? Ez da resa, denbora behar da. Osa, preplasma, preberotu egin behar eta berotzen prozesua luzea da. Baina hori ja lortu da. Hori ja lortu da. Ulertzen duzu, ez? Gutxi gora bera. Osa, problema da azkeneko partea. Azkeneko partea da. Eta gero ja fusioa daudenean, nahi duguna fusioa mantentzea. Konfinamendu denbora horretan. Eta fusioa dagoenean, orduan helioek berotasun gehiago emango dute. Eta orduan mantenduko dute, baino galtzen ari gara ere, bai? Ze neutroiak ies egiten ari dira. Eta neutroiak ies egiten ari dira ez, bendik, berotasun gehiago eman behar dugu da potentzia gehiago, ku handiago izatea. Horregatik ez ku bat, hau da, emandakoa fusioak ematen duena eta guk ematero bat izatea, baizik eta bost gutxienez izatea, formula horren arabera, zeren kasu horretan helioak mantendu egingo du horren berotasuna. Baina hala eta guztiz ere esan behar dut. Eta hori da problema bat hemen. Edozen zikinkerik edo ies egiteak oztu egin dezake osoarin. Iterrekin hori jagan dituta dago, eskala handi batean resagoa da. Sistema berri aurreratu txiki hauetan, beraiek esaten dute bat, baina hori ezagoen garri. Hori izaten da divertor problem, problema bat azkenen hor sartzen da hautsak, zein hautsak ez ditugu gibar barruan. Hautsa bali madoketana, konfinamendua galdu egiten da. Eta hori nola atera, hori da problema handi bat. Iterren nahiko bideratuta dago, hoietan berrietan ikusiko dago. Gera ikuste dute baiaz. Nik horregat ikuste dut 2025 baino, berandoxego izango da. Igual, Iterrek baino lehenago, baino 2025-tean ez. Hori da nire susmoa. Esterik ez. Eskerrik asko. Besterik? Bueno. Beste galderarik ez badago, Fernando, placer bat izan da zeu entzutea, zu entzunez fizika dirudi erreza dela. Orduan, benetan eskertzen da, alako itzaldi didaktikoa eta ematea. Saiatuko gara, 10 urte pasa horretio berriro zurekin kontatzen. Bueno, haber, 10 urte pasata... Nik hitz egiten bale, ez egiten duena, beste mototako esatea, ja, fusio energia bideregarria dela, ba, guri elektrizitate emateko. Eta hori ikaragarri izan guri izatea. Izugarri. Mila esker, eta beste hoi, eskerrik asko etortzegatik, aipatu iraian berriro bueltan izango gerala, eta lehen aipatu dizudan bezala, bitartean bideoak eta izango dituzela ikusteko, orain arteko ekitaldi guztietakoak.